Ruben Gorospe dugu gugaz. Ruben, titular horretan epiten da moduan, hilaban 34, 34 urte bada, Kafes Bake taldeak talde ateraten dauela, eta gaur egungo kontua zelan dagoen aintzat hartuta ez da gitxi. Ez, momentutan eskauz momentu honien bizikletara Ruben, eta bueno, ikusten dagoen Euskal Herriko txulia horra bilela inero ezein, da ikusten momentutan beste urte bat jarraiki eta bizikletar Ruben egotia Kafe Bake bezala, nik uste importanti eta garrantzitsua dela, ezta? Jake horrek esango da, juvenilei beste puesto atemon likela afesinutan, da hori importanti eta juvenilek espadeki beste ekiporek afesinutan, ezin da hori jarraitu be, eta pena da. Zelan definituko zeunke aurten zuzenduko duzun taldea? Bueno, eta gaztetxu diz, ezta? Eta ikusten da, hemen Euskal Herrien bestekule korredoriko momentuetan nun hartzeko korredor oso gonik, ezta? Eta beste ekipo batzu Kajarura eta beste ekipo batzu diki selezioa bezalako ekipueko. Orduen haurekin ibiltzi karretan kosta ingo zu, baina gure arlu ezingo da puesto batzukein, da albada irabazi, hobeto, ezta? Beti da irabazti maili, baina intentoko horra aurrekaldien egoti eta Kafe Bakeen izena aurrekaldien egoti eta imagen hona emoti, sobre todo. Euskaldun eta lehendakari txapelketa joan zen asteburuan hasi ziren, eta zuk aipatu duzun hori bintzat, lehenengo lasterketan bintzat bete zen duen. Bai, ize berreun korredor urte zaurien eta amarreti barro egotie, nik uste dut importanti dela, amarreti barro egitie ez da samurre, eta horre egun gitzen horre eukaldien, eta nik uste dut izin gala gure armue, amarreti barro egotie, eta albada, karrera matire basi, hobeto, ez da. Zeintzuk izango dira, urten egute geri jaukonez hitzordurik importantenak? Importantenak izango da, Euskal Herriko mekarretan, sobre todo Kafe Bake bertaku da, eta hemen lehendakariko karrerak eta ondo ibiltzie, eta gero, bidasoa, buelta Alaba, da buelta Navarra, horreko izango likeo guretzako buelta importantienak. Bakigu ez degulo maila honik aurrekaldien egiteko, irabazteko, baina, pizkate kompetitako, deku ekipue. Azkeneko galdera bat, txerrindularitzaren egoerari buruz, edo egoera orokorrari buruz galdetu guran ditzuke, Urkiloko iregoera bertan bera geratu zen, igaz, aurten Euskal Herriko itzulega ez dakigu zer gertatuko dan, ez gau zela unerik onenean. Ez, hori zuk ez bezala, ez da, hori da, jo dizizoko karreri suspendio uste dindala, Donostiko hor dabil, larri, Durangoko suspendioen ja, un urte behi erolan, eta Euskal Herriko txulia bordabil, eta, afesinio maila bardin pasetan da, bi hiru ekipo desaparezin jindiez, eta orduen hemen Bizkaien dekuz, momentoten hiru ekipo, afesiniotan. Lehenengo duzien 6 zazpi, jauen bakarrik hau zigiru. Eta horrek esan gure da, gerutek itxio guzela, eta, mantenetik Kafe Bake bezala, nik uste importanti dela. Zazpi talditik hirure edo laura bajatu da? Holan da, momentotan oso gitxik gauz hemen, así que da Kafe Bake urte bat egiteko gotie, prácticamente incondicionalmente, haurek guri emotezkoenak seguramente bere izin dutxu mon, eta horrek gotien ikusten dut, horrek esan gure da, Kafe Bakek ziklismo maite dakola, ez da. Artur Ruben, suerte. Venga, eskerrik asko. Bueno, Alberto, 30. aldia beteko dago aurten, Kafe Bake taldeak, eta ez da gitxi, ez da taldea atera izan abakarek gauzak zelan dago zen kontuen hartuta. Da posgarria, marka batek hainbeste urte egotea, ez? 34 urte asko dira. Oin dela 30 urte, neuk horretu nuen baken. Da, betu zelan pasatu diren urteak, eta etxe batek hainbeste urtetan hauntzin etxea taldeai ez da erreza. Bueno, gaztentzako eredu izango zara orduan, ez da? Lan eginda, gora heldu daiteken adibidea. Guk bentsat gure aleginak egingo duz gauzak erakusteko eta nola egin behar diran gauzak, eta gero haurek emon behar da pedalak ez, baina taldea gaztea da, eta aleginak egingo zenbait eta onduen egiteko gauzak. Alberto, zuke txirrindulari mundua da asko ezagutzen dozula, Urkiloko igoera bertan berak itxita hasi zan horregaz guztiagaz beste hainbat lasterketa kolokan dago zer iritzi dekozu horren ganean? Zaten dut krisia dela eta hori izango da ez. Ikusten da gauza guztia zelan dago zen, da, tristea da, deporte maila batzuetan hainbeste diru moltzun mobitzea, eta beste deporte batzuetan, hor falta dirua da eurentzako ezebez, baina holentzi dira dauz gauzak, eta hauntzine bikotza, eta espero,
urtzeten daben ondo, eta horre buelto Euskal Herriko itzulia eta Donostiako klasika, eta bueno. Jodoko uste hori amaitxe dela, baina bueno. Datorren urterako, baina berre bestiak aurrera joten daben. Jon González, Amorebieta zara, eta 3. urtea daroazu edo egingo duzu aurten kafes baken, zelan afrontatzen duzu 3. urte hau, zeintzuk izango dira zure helburuak? Ba, bueno, 6 hilabete egonaz kanpoan lesio bategatik, da, bueno, ba, lan egiten, hobetu, eta lasterketak aurrean egotal baldin bada, ba, bueno, hori izango da helburua, baina, bueno, pizkanaka hobetzen joatea. Da ze lesio izan duzu? Ba, belaunean, eta hori, 6 hilabete egonaz kanpoan, ba, rehabilitazioekin da, bueno, hobetzen joa, baina, bueno, a ber horrean segitzen badu, eta gutxinaka hori lan egiten, ba, hobetzen joatea. Baina guztiz errekuperatuta, sasoi hartzea falta, baina mina eta gaindituta? Bai, esan daiteke mina gaindituta dagoela, baina ez guztiz, baina, bueno, hortxe jarretuko dugu, horrela jarraitzen badu, eta hori, lana egiten eta segitu, eta pizkanaka hori, lasterketan aurrean egotea, da albandi bada lehiatu. Hain justu Ruben Gorozpek azpimarratu dagoena, ezta? Ahalik eta posturek onenak eita izango duzu helburu, baina garaipenari muzin egin barik. Bai, hori, badakigu 34 urte darama, eta, bueno, lasterketa irabazte aldetik hori ez dugu presio askori, baina, bueno, gu nahi duguna da, ahalik eta hoben egitea lasterketak, horregatik egongo gara lasterketan ahalik eta gehien disputatu da zeran irtetzen da urtea.